Da gu gureari eutsi, gu gureari eutsi. Zergatik hemen politika berri bat dator. Aquí viene un nuevo modelo. Mucho marketing, mucha comunicación. No es que tengan un coro mediático de acompañamiento, tienen 4 orfeones. Tenemos que salir a la calle, como hoy, a la calle, a los frontones también, y a los cines también, y a la calle. Y si que hay que rescatar la vietnamita para sacar de nuevo pasquines, se saca. Gu gure egiarekin, herriaren aurrean, tapatu ingo gaituzte, bestela. Da guk ez dago zertan makurtu beharrik. Beraiek daukate indarra, lehenengo kontzeptua nun sartzen dute, el día del juramento. El día del juramento da el primer paso. Patxi López, con el Estatuto de Autonomía, da el primer paso cualitativo y que va a marcar toda la legislatura. No jura en representación del pueblo vasco. Lo hace ante los representantes de la ciudadanía, que es el nuevo concepto. Y ese estatuto sobre el que juró dice que el pueblo vasco o Euskal Herria, en virtud de su nacionalidad y para acceder al autogobierno, se constituye en comunidad autónoma. En virtud de su nacionalidad, el pueblo vasco o Euskal Herria. Están obviando el concepto pueblo porque saben que el concepto pueblo tiene como condición inherente el derecho a decidir. Lo están obviando. Y ahora todos somos sociedad, todos somos ciudadanos. El Estatuto de Autonomía de Gernika también reconoce la condición de ciudadanía. Pero hay una nacionalidad, les guste o no les guste, no les guste, y hay un pueblo que en el propio Estatuto de Autonomía dice que la aceptación de ese estatuto no significa que el pueblo vasco renuncie a los derechos que le pudieran corresponder en virtud de su historia. Pues eso es lo que tenemos que poner también nosotros como activo político en este país, siguiendo los pasos que hemos dado, porque las prohibiciones, el retrasar posibles negociaciones, posibles acuerdos, no resuelve los problemas. Y si ellos creen que metiéndonos el concepto de ciudadanía, porque claro, para ellos el esquema es ciudadanía y Estado, no hay realidad intermedia, no hay pueblos, no hay países, hay folclore. Los conceptos políticos son pueblo vasco, que tiene derecho a existir, a seguir existiendo y a decidir libre y democráticamente su futuro. Y el segundo concepto que pretenden introducir es el de la famosa deslegitimación, que bastante recorrido ha tenido este verano, en el que no me voy a meter, porque basta que sueltes algo para que con ese chispazo tengamos un incendio. Ez. Baina bi kontzeptu horiekin argi, Argi. Da gero ikusiko duzute euskera izkutatzeko trilinguismoa. Ez? Danak ikasi behar du bai, bai, bai. Baina 16 urtekin gure neskamutilek gaitasun osoa erakutsi behar dute, bai euskeraz eta gazteleraz hitz egiteko. Hoi ere izkutatu nahian dabiltza, da alderdi sozialistak aukera garbia dauka. Gurekin hitzartu nahi baldin badu, aurretikan zetozten konsensuetan, zintzo ibili beharko du. Da bestela hitzartu dezala PP-kin, zuzenean, eskuindarrekin, los de la margen derecha. Esa derecha tan denostada que le ha llevado a Patxi López a Ajuria Enea. Hoi da, beste, zaindu behar duen beste atal bat. Da behaiek sartzen dutena, ciudadanía, ciudadanía, eta aurrekoan sozialista batek esaten zuen, ez? Esaten zuen, pero hombre, pero ¿cómo podéis estar hablando nuevamente de esto de Estado español? Esto que se ve de forma natural, que es España. Es como el chiste de Gila. Ez dakit gogoratzen zeaten. Gilak esaten zuen, Frantziarrei begira, a los franceses, decía, hombre, que al vino le llamen ben, vale. Que al pan le llamen pen, vale. Pero al queso, que se ve que es queso, que le llamen fromage, no puede ser. Ba, garbi eduki. Ni fromage, ni fromaje, ni queso. Gurea da gazta. Gazta. Da hortara datoz, pixkanaka, pixkanaka, behaien kontzeptuak sartzea. Bukatzean, nijoa, ez dugu iragarpenik egingo. Nik gauza bat bakarrik eskatzen dizuet. Inor motelduta baldin badago, astindu gorputza. Astindu gorputza. Gehiengo sozial. eta politikoa herri honetan abertzalea da. Da abertzale izaten jarraituko du. Da hori Eusko Alderdi Jeltzaleak lideratu behar du. Badaude indar politiko ezberdinak, errespeto guztiekin, errespeto guztia danentzat. Baina abertzaletasuna ez dago ñabarduretarako. Ez dago ñabarduretarako. Pausoa jarri behar ditugu, bideak erabaki eta tinko jarraitu. Zergatik etorkizuna eta atalez atal demostratuko dugu, da udal eta foru aldundirako hauteskundeak pasa ondoren, eta txukun erten behar gea, data hori pasa ondoren guk eduki behar dugu lema bat. Aukeratu behar den pertsona eta irabaztera hurrengo hauteskundeak. Da hor demostratuko diegu bai Partidu Sozialistari eta Alderdi Popularrari beraien benetako tokia nun dagoen. Da herri honetan eta gizarte honetan gehiengo sozial eta politikoak abertzale den bezala, abertzale izaten jarraitzen baldin badu Eusko Alderdi Jeltzaleak eta herri honek Eusko Alderdi Jeltzaleari dagokion tamainan, herri honek bere etorkizuna berriro ere irabazten jarraituko du. Eskerrik asko da gora Euskadi Askatuta!